Entzun museoak eta Akuariumak Kontxako bi estropaden tartean antolatutako hiru hitzaldi bai, hitzaldi ez dakit gehien gustatzen zaiten, mahai inguru edo, nik uste dut laun arteko junta zuen bilera hau, eta lehenbizikoa, pixkat, 50 eta 60ko hamarkadetan, Kontxako estropadetan, arraunen aritu zineten, aritu ziren, bueno, omenaldia edo, bueno, behintzat, pixkat, oroitzapen horiek ekartzeko asmoarekin. Untzi Museoko lagunak, jendea saiatu da ahalik eta, bueno, arraunlari eta arraunlarioi gehienei deitzen. Euskaraz eta erderaz, bitan egingo dugu, eh? Bale, eh? Claro. Eskatzen bezala, euskaraz eta erderaz esango dugu, eta galdetu erderaz, eta nahi den bezala hitz egingo dugu, eh? Orduan, hain nintzen esaten, bueno, ongi etorri danoi saiatu gela, bueno, jendia deitzen, baina, bueno, hasteko, garai horietan arraunen aritu zian, arraunlari gehiegi, ez daude tamalez, asko eta asko, jun dialako, eta orduan, nik uste dut, behintzat, herritik esanguratsuenak, Donostia, San Juan, San Pedro, hori jo, zea bat, ordezkaritza bat, badagoela, eh? Antonio hori den, zan etortzekoa, bueno, atzo deitu zigun, esan ez ezin zula etorri, eta gaur goizen, Jose Garate etortzeko esan, baina bart gauen, arreba hil zaio, eta hau ere, ez da etorri, eta Orioko ordezkari, ja ni bakarrik etorri naiz, ez 50ekoan azkeneko garaian, Patxi Sarasua ere etorri zen. Beraz, nire esker eta Patxi Sarasua, Eskubita, Jose Sagartzazu, San Juandik, eta Salgortxo Gontzalez, Hondarribitik. Eta tarten, hemen gure arten, han, Juan Burguete, Esperantzakoa, Donostiarra, Inaxio Gontzalez, Hondarribitik, eta Kustodio Macazaga, San Juandik. Bueno, decía en euskera que nada, entre los dos domingos de la Concha, por iniciativa de Untzi Museoa, bueno, Untzi Museoa ha tratado de juntar a los remeros de los años 50 y de los 60. Sí. Entonces, bueno, por desgracia, muchos de los remeros que remaron entonces en la Concha no están entre nosotros. Untzi Museoa ha tratado, por lo menos, de que hubiera representación de Donosti, Orio, San Juan, San Pedro, Hondarribi, y bueno, pues hoy, nos hemos juntado, los que nos hemos juntado. Antonio Oliden iba a venir, ayer nos llamó diciendo que, bueno, que andaba un poco flojo y no podría venir. José Gárate iba a venir también, pero, esta noche, bueno, ha muerto su hermana, ha fallecido su hermana, y no ha podido venir. Hori, eta, bueno, nik galdezka hasiko naiz, baina nahi nuke, hemen edozein momentutan bakarrik batek zerbait esan nahi badu, galdetu nahi badu, edo zerbait aportatu nahi badu, moztu eta lasai ederren, bai, hau bihurtu da ja, laun arteko zerbait, eh? En cualquier momento alguien quiere preguntar cualquier cosa, hacer cualquier comentario o lo que sea, ¿eh? Bueno, pues, adelante, eh? Besterik gabe, Jose Sagartzazu, ongi etorri, zu hemen gauden artenen, bueno, lehen nagusia zu zea eta, Bueno, eh? Gabon, lehenbiziko gauza esango dutena da, hemen ez aitatu San Pedrotarrak, ez? Oain nik aitatuko dut. San Pedron ni zerbizio kunplituta ez zegoen arraunik. Han ez zegoen arraunik. Orduan, han zen Santi Alberdi eta Jose González, Santi Alberdi zan, Luzian kontabli ibiltzen zana, eta Jose González zan, Lertxundiko sarbide bat. Aia zian jendia bilatu nahian, eta esan zieten, etorko naiz zuekin arraun egitea, baina zeinekin, taldia ziok eta patroi falta zaigu, patroi! Hala, Antxo, ostorratzeko pixitun horrek hasi zan. Horrei ez! Eta gorrien sartu zuten. Orduan nik esan dioten, bueno, nioten, esan, pues, sí, joder, bea ziren hain zutenak, nik xo. Hasi ginen estropadetan, eta hua Gorrion ona izango zen, baina Gorrion zein zan, ez ondo, hori Jose Ordanbide. Gorrion Jose Ordanbide. Nongo patroia zan Gorrion? Jaizkibel eta nintzen, eta esan dioten,. Hau baino bio, azkenean mutil hoi bixekin eta hoi sendatu nintzen, eta ekarri zuten Antxon Saldias, nik eskatzen nuna. Hasi ginen harrekin, gero eta hobeto, gero eta hobeto. Ta ni noa hasi nintzen neska batekin, pixka bueltaka, San Juango neska batekin, muturra luzatzen hasi zianekin. Hola, ez ziaten ezer esaten eta muturra luzatzen. Ta orduan ni utzi behar nuela esaten nun. Joder, Jose, eta zeinek bilatuko gu ia ainakoa. Ni ainakoa ni bilatuko dut, ni ainakoa dana. Ta anaia sartu nun orduan. Alfonso Sartazu, sartu nun San Pedro batelian, eta nik utzi nun. Orduan San Pedro hasia zinen, aurretik. Bai, San Pedro bizi ginen da. Ta orduan Alfonso sartu nun. Ta ni arrei pixka giatzen. Eta gero Imanol Urdanbide, pelurakin gelditu zen, orduan nengana etorri zian, Jose, ez baz etortzen, utzi behar dugu dena. Orduan, hola balin bada, pelurakin balin bada, eta orduan sartuko naiz. Sartu nintzen, ni anaia negarrez uste nun tosta gainean. Negarrez, bai esaten nun. Zergatik negarrez? Txanpa emakian, hartu naiz ondo, hartu naiz ondo, bestela joango haiz. 10 palada gehiago eman, 20 palada joango haiz, hartu naiz ondo. Ez beti izaten nion. Lehenbiziko estropada iritsi zan, eta zia boan nun ikusten dut berde berdina. Me cago en Dios! Hartu naiz ondo. Estropada bukatu zan, eta lehenbizi iritsi ginen hemen Donostia gainean. Bateletan, eh? Ze urtetan, Jose? Hori 55, 16. Ba, bai, 55, 16 zan. Baizik, ni zerbitzu kunplituta berehala. Eta esan nion anaia izan, nik izandako ahaztuta. Jo, deskarga esan zela beste. Bestela ez nun estroparik bukatuko. Urte hartan, estropadan dena erabazi genituen. Espainiako txapelketak, dena. Joan ginen leku guztita, Santanderra, joan ginen leku guztita, erabazi genituen estropada. Hala egin ez genuen galdu. Eta gero, ja, hor segitu nun, digo, treneiletan hasi ginen. Eta treneiletan, San Jose Urdanbide, Jose Txikin osaba. Baina ua zan, aingelu bat, ontzi ban barrenen ikusi dut aintzen gizon bat, angelu bat. Hitza gozo gozo, oh, luza, luza, hartu honeza ondo, ze luzia. Ta ni kontxan, hemen, hirugarren luzia, ikusten San Juanek guri trenila, ia bi trenila aurretikan. Ta ni patruilei eskian gehiago, gehiago eskian, segiola, segiola, segiola. Ta 100 metro, 100 metro, 50 metro holako bat falta zanean, Ziaboako, hartu gehiago, bai, hartu gehiago, bai, rum, rum, Ziaboa eman parian. Azkeneko luzian, 12 o 13 segundo ate genion bestiei. San Juango ekipoei. Arren baztekin eta gu, baina tope luze bakarra jo genuen. Bestia lasai behar hain zuen bezala. Ta hitzak hain zentzun bezala, suabe, suabe, hitzak barrengo, ontzian barrengo aldea. Ez, jo, oan joite egiten zenbat aldiz izan dute patroiai. Hain zian barrenga hain du, barrengo hain du. Ez hain du kanpo kontxako, barrengo entzago hain du. Hemen jendia usten du telebizio hola hola itiakin ina dola, baina hori ez da, baizik nik jo izatian bestea eitzen du, orduan bile jotzen dute, orduan ez dut aurre hartuko. Orduan, somorro, somorro, isil, isil, iten baldin bada, eta uaza maizua, eta erakusten arraunian, eta dena, eta non entrenatzen ginen, Trabizian hor. Nun entrenatzen San Pedrotikan, San Pedrotikan, hemen Donostialdea, baina San Pedro aldian, Mendiola hortan, trabesa urte pompa guztietan, tapa, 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 igual diola txarre, txarre zeurian. Jose, eta galdera bat egin dizut. Entrenatzen noiz hasten zinaten? Gutxi gora 6 hilabetetan, egunero entrenatzen altzen duen, eta entrenamentu luze izaten ziren. Bueno, ni urte guztian bizi izan. Gero, Batzuetan trenbidetu eta hola, batzuk utzi zuten, baina beste batzuk tarteka ibili ginen. Ez da lehengo zaharrak egiten zen bezala. Kontxako hilabete bat, 15 egun. Ez, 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 ez. Ni beti ibili naiz urte guztian. Beste bateletan, San Tomas, Donostian eta denian, gero trena hilea, gero trena hiru bat, a ber, bilatu tartia hor. Kontxa lehenbiziko aldiz noiz bukatu zenuen? Kontxa? Ba, batelian, 50. Tren hiruan noiz bukatu zenuen? Sí. Ba, bueno, nik uste 58an. 58an. Mila hemeretzian ja zuen izan, ja, ze ja San Juan izan. Kontxa baino lehen, Galizian Copa Generalísimo hortan, han era, bere amatzetik erabazi genuen, ba, beste bai, ni faltian bestia badakite irabazten. Ederki, bueno, segiko dugu zuekin. Patxi, zuri, galdera. Zuk, bueno, Patxi Sarasua, Bai, bai. Bueno, ezaguna, beste beste lauki mugikorren da, hori joan da Euskal Herri hontan reboluzio iraultza hortan, pausoak eman zituelako, baina aurretik ere, bai, bueno, trainerun da ibilitakoa, eta zuen aita eta Patxi urteanak arraunen da ibilitakoak. Orduko arraun girua zuk, gero ere ezagutu dituzu, Bankomobila eta, bueno, hemendik kanpo ere bai, nola ez gogo, bai, 40ko hamarkadan, 50ekotan, eta abar, eta abar. Nola bizi izan arrauna? Hori joan da hemen Donostian da Kontxako estropa hau da bar. Arratsalde on. A ber, ez nik, arrauneko giroan hola pixkat, zehatzen izena, gogoratzen izena, 46tik aurrera. Beno, lehenbizi esan, tamalez, elizako giro emateula hemen, eta edade bakarrik gazteek ez dut ikusten. Baina gaurko egoera dira horiek eta onartu beharra daude. Hori utzi alde batera, apaizen egitea, eta esan dizuet, 46tik aurrera gogoratzen naizela pixkat gure aita eta hauek, Gipuzkoan izanen ibili ziren, ja txalopakin. Gero handikan aurrera, kontuatzen naiz arraunketak eman zula aurrerakada handia, A Z T-k hartu zuelako bere gain trainero asuntua, Donostia jokatzen zan orduan saika handia, Bilbon da Santanderren bai, baina Donostia zan bandera, bai, Centro de Centro de, bai, hori da, CAT, Centro de Atracción y Turismo CAT hori da, barkatu, Eta, Agirre Francon bidez, uste beste bat bazula aurreko ordezkari bat, nago batzen orain izena, eta orduan erabaki zuela sei trainero egitea ikastetakin banatzeko herritan Hondarribiti, Pasai, San Pedro, Orio, eta holako herritan zabaltzeko trainero horiek, zea indar pixkat emateko, porque orduan diruk ez baizeon eta trainero egitea eta bost egitean, eta zeat egin zuen, zea horrekin, bultzada horrekin, beste zea bat eman zitzaion, zean, estropa, Donostiko estropa. Ze urtetan gutxi gora behera? 46an, eo 51, 51, no, Ramón? Las primeras, las seis primeras que hizo el Centro de Atracción y Turismo para repartir. Era el 51 cuando se hicieron las 6 traineras nuevas. Sí, las primeras fueron en el 59. 51. 59. No. Sí, sí. Y luego 51, que es mi padre las que ganó. Ya. Era el 51, 52, 53. Sí, era el 51. Pasa, se hicieron en varias etapas. Sí, después hubo varias, se hicieron otras dos y tal, y tal. Después se levantaron, se subieron hasta 8. Pero el 51 empezó, es cuando se dio la mayor aportación al remo de Banco Fijo, empezó en la trainera. Y entonces también en el entrenamiento de mi padre, bueno, a mi padre le fueron a buscar a Antonio Compasa, Antonio Líder y otros 3 o 4 que se quedaron en Maizal, y solamente se atrevió Antonio Liden a darle la noticia a mi padre que le querían como patrón. Pero mi padre lo primero que hizo es prepararlos bien. Todas las mañanas iban al monte, después hacían el entrenamiento de la trainera y 3 meses de entrenamiento les supuso mucho y ganaron las 3 siguientes ediciones. 52, 52, 53, 54koa galdu ziren tamalez, herria zatitu itzalako. Ze tratamentu egiten zuen hau, Patxi? Zuk aitak eta, Patxi aita, Ignacio, Bai. Bai. Ze entrenamentu, noiz hasten zian da ze entrenamentu klase egiten zuen? Bueno, esate ja garai hartan, ba, batelak eta ibiltzeituan tarteka, zeak, handik da hemendikan Tolosan da, Pasain da, Saltzen da, hola. Ez da eta gero treineriak izan dituan, eta hori orduko entrenamentua, Xodok esan duen bezala, ba, negun izan dituan, gero paskotan izan dituan, hemen treineriak eta bar, da gero Saltzen, agostun, eta gero ja trainerua. Eta 51 gure aitak, hasi zikin, ba, egunero, mendian, Kuku joan etorri, a tope, berotasunik eta ez zerren gabe, sin hacer calentamiento ni nada, a tope hasta Kukuerri, irri berri. El que ganaba era el campeón. Pero todos allí, empezando mi padre también, como patrón, solía ir. Y efectivamente ganaron, aunque no había mucha confianza en la tripulación porque toda era nueva, pues ganaron y 3 años seguidos y después pasó lo que pasó y después va eso. Y después, ese fue el inicio del avance de la trinera. Pero después se degeneró, porque las tripulaciones, entonces, el 64, nosotros con San Juan nos unimos en el 60, les ganamos la liguilla de CAT a todos de 10 regatas que había en la liguilla, ganamos 8-7. San Juan darrekin? Bai, San Juan darrekin, hogei, eta gero San Juan darrekin egin ginen juntatu. Baina Donosti egin San Sebastián nos vetó el participar la unión de pasajes San Juan y Orio para participar en la trinera, nos vetó. Entonces nos quedó solamente una opción, la de participar en el Campeonato de España del Generalísimo, que entonces se titulaba así, en el Ferrol, en La Coruña. Y nos quedamos segundos, porque fuimos de una manera así, yo me di cuenta que así no se podía ir a ningún sitio. Nos faltaba gente, se metía en el entrenamiento, igual uno levantaba el remo y los otros seguían, porque se había cansado, los otros seguían remando y así no había. Pero ya pasó el año 60. Y nosotros, yo dejé de remar. Orio salió en 63, 64 y tal, consiguió una bandera, y yo no quería inmiscuirme con alguna gente, también una chorrada por mi parte, pero dejé de remar. Pero hacía al mismo tiempo, desde los 16 años me dediqué a hacer banco móvil en horas sueltas. Solo llevaban 200 metros el esquif, le echaba al agua, el primer año me caí en invierno 16 veces al agua y así aprendí solo, porque no había motor para seguir, no había entrenadores, no había noción de hacer el remo. Mi padre tampoco, aunque había sido campeón de España en banco móvil en 36 y tal, no tenía noción de entrenar, de enseñar. Me decía, tú dominas mejor que yo, sí que no tengo la leche que tienes tú. Yo le decía, o sea que era nada, no había nada. Solamente tenías que aprender por tus conocimientos y por tu hacer. Y en el 64, Urkirola me vino a buscar, porque le faltaba el esquifista. Y a mí me había en 100 metros, en 100 metros no me ganaba ni una liebre. Y me dice, va, tú vienes con nosotros. Y me quedé cuarto en Sevilla. Pero en Sevilla me di cuenta que, yo miré, todos estos, todas las semanas que decía, yo un poco de farol también, y decía, todos estos me parece que son peores que yo, y no, yo, y hay 40 mejores que yo, me cago en es que tenemos que hacer. Y entonces teníamos una relación con un tal Emilio Olazábal, que por muchos conocido, que había conseguido hacer clubs eta Zaltzarra, Olazábal, tenía una ferretería, yo tenía beakin relazio handia, eta ez dakit inola joten izanen zozen bila, ni tailer bat txiki batekan da, beakin, da, esan zian, nik esan nion, ni hola dela pasase, zein goen eta kluba formatuko dugu. Bueno, datorren iganden hori joko saloian, a ber, juntatuko gea. Iristen genuen, deitu ginen, da, ja kluba egina. Eta hurrengo urtean, ja, estatutu eta egin ginen, da kluba sortu zen. Baina gure, ja hasi ginen banku mobilen, dirua jarritan, markasilloak erosita eta bar. Eta orduan, esan genuen, hasi ginen, ez ekipo nazionalakin kanpo ertetzen da bar, nahastu eta baino askokin da bar, eta nik enekan juten tailerko garria bezala, eta Juanito Altxerri lan handia, are esaten nion, guazan ni baino estropa, urte bat zaharro eta ni baino estropalari hobia esan nion. Eta nik esaten nion, Hobia, bai, sí. Ah, netzako bai, netzako teknikamente baina pila hobia. Eta askoz ere bai, eh? Eta esaten nion, beiratu zaka ez falta zaigun Europa mailan kategoria hartzeko. Arraun ez falta zaigun. Porque lehenik ez genekien ezer. Teknikamente ez genekien ezer. Etorri zitzaidan esan zidan, pasa zituen bi junaldi 10 eguneko, eta esan zidan. Segit, arraunean nik uste zidan irabazteunak, gu baino hobeto arraunen egitegoela itxura, ez da txarro egiteuenak ere bai. Baina, gu baino ordu erdi bat lehenago ateatzen dituk, eta ibiltzen ditu jun ta etorri, eta gu berriz sartu enbarkazioan da baliza segituen. Da. Patxi, barkatu, hori aklaratzen nahi nuke. Lehenoko txeko baden kalentamienturik izan zen. Ez. Zero. Gu jun ta etorri, Oztopo 12 baldin bazan, ze orduan ateratzen zen. Ne, hor bai, ordu laurden bat lehenago atera eta beste ez da. Eta minekin, 75 o seien, Parisen da izan zian da irabazi zituen gauza estropalari batzuk, edo estropa batzuk eta abar da esan zian, ez zidan preparazio falta eta orduan izan zan, Albert Mainela, hurrengo salto handia arraunen uste dut hor izan zela. Esto, Albert Mainelak zea entrenatu zuen. Mike, Ah, bai. 50 izan, Korrikalaria, ez da? Bai, eta 58, eta Albert Mainela zan berez lanzamiento de martillo egite zuna Atletikoan. Eta izan zan director técnico ere bai Txilen da bar da. Ah, segitu egin bueno, ez dit izango jornali, baina etorri dira. Gastu batzuk izan ziren, etorri zan. Da segitu jarri zan, da segitu jarri ginen gaina preparazioa hartu, eta zergatik guk ikusten gendun orduan arte zenean trainerok denboratikan, zera, B markatatikan da, ze arraunketa gaina degeneratuta, eta guri iritzia, eh? Ez du esan nahi gaizki ite zuenik da 50etikan gora pala bosta, pegaban 54, 51, 52 paladas al minuto y tal, qué degeneración y tal. Opiniones de Altxerri, yo, de Juanito Lizarralde y yo. No es que estuviéramos hablando mal, ni no, creíamos que estaban haciendo más, estaba degenerando. Y entonces nosotros teníamos nuestras intenciones el año 67, cuando perdimos también contra Fuenterrabía y tal, y ya decidimos no salir más. Hasta que el año 70, como entonces se metían horas extraordinarias y tal, queríamos convencer a la gente. Y solía haber déficit en el club y tal, y conseguimos, e intentamos sacar la trinera. Y ahí empezamos la trinera y cambiamos el tipo de entrenamiento, el tipo de palada y todo eso. La forma de remar también, Patxi. Sí, la forma de remar también, sí, un poco sí, pero no mucho, no mucho. Porque se empleaban las trineras de San Sebastián, los remos de San Sebastián, todo era de San Sebastián, todo era del CR. Pero la preparación teníamos muy buena. Ahora, lo único bueno o malo que hemos tenido, que no hemos ocultado nada. Todo lo hemos enseñado, siempre los entrenamientos estaban allí. Cualquiera que nos preguntaba qué hacíamos, le decíamos. Incluso Astillero, que era el primer enemigo en la que nos enfrentamos en el agua y tal, le dábamos toda la información hasta que en una reunión que hicimos allí en el, al lado Tajo, allí en Astillero, nos dijo: nos habéis contado todo, pero una cosa no. Y esta la tenéis guardada y no nos decís. Pues chicos, no me... con Castillo, Chiqui Castillo, tú ya le conoces, ya conoces. Y le digo que no, Juanito y yo estábamos en la reunión, pero no me acuerdo, me dice, no, es en el agarre del remo, ya que vais a 35 centímetros. Y los tipos tenían hecho la remada y a escala y el largo del remo y tal, y decían, joder, pues han calculado cómo le va, uno le agarra así, otro le agarra así, cómo le va bien, ¿no? Ahí no había que... La primera noticia que tenemos. Después nos enseñó mucho, porque las trineras de San Sebastián eran buenas, pero... Sí, bai, danak igual ditu, baina eran buenas, eran pesadas, eran buenas, eran navegables, pero con el timonel en contranqueco. Con el timonel en proa eran lentas. ¿Cómo? Las trineras de San Sebastián, con el timonel, con el proel en la punta, eran más lentas que con el proel en contranqueco. O sea que tenían Estaban demasiado controladas. Y nosotros no éramos capaces de hacer pruebas. Yo siempre he sido malo en ese sentido, hay que reconocerlo. Pero Astillero tal hacía todas las pruebas y nos dijeron, estas son más rápidas con el proel metido atrás, o con peso atrás. Y efectivamente, hicimos la prueba y nos resultó a nosotros también más rápido. Y entonces empezamos a ver el 69 y también hicimos una regata, una trinera nueva que se llamaba La Chola, que nos salió muy pesada y además era muy lenta también. En cada milla era 3 segundos una más lenta que la de San Sebastián. Y de ahí yo creo que hubo la segunda remodelación del remo de Banco Fijo, fue ahí. A mí personalmente me sirvió mucho pues haber sido el mandamás o el que dirigía el equipo nacional también, para ver la preparación de alto nivel, conocer a otros entrenadores, aunque yo no tenía estudios de deporte y tal, pero me sirvió mucho. Antes de ir a Hondarribia, una pregunta, Patxi. Los anteriores, la generación anterior, ¿qué os decía? Cuando cambiasteis todo, sí, la preparación, empezasteis a calentar, ¿qué os decían? Ah, no, decía, yo lo primero que me enfadé fue con el padre, porque siempre en mi casa se enfada primero con él. Porque el padre era de la antigua generación, era muy bueno, mejor que yo 4 veces, pero lo primero que me preguntó cuando lo llevamos callado, que queríamos sacar la trinera, no sabíamos si íbamos a sacar, porque dentro de la trinera íbamos solamente 4 tíos que habíamos remado en la trinera. Era Juanito Ancher, que yo le propuse para que fuera de patrón, porque nos falló José Luis Miralles, el difunto, que estaba en Zumaya, y como le pagaban, le dije yo, vete a Zumaya que te pagan dinero y ese dinero lo ganarás con nosotros, y no sabemos ni si vamos a sacar. Ya se pagaba entonces, dinero. Sí, era entrenador y timonel, o sea, que se sacaba la trinera de Zumaya. Y diciendo, siguiendo al hilo de antes, en 70, cuando me dijo el padre, parece que vais a sacar la trinera, y sí, y me dijo, y la comisión, y tal, no habrá comisión. Tuvimos como te diría yo, una experiencia muy mala con la comisión del 67. Además yo no creía por qué la gente que no había hecho remo, que no era remero, y porque eran los anchos del pueblo, tenían que mandar en la trinera qué hacer, no hacer, quién ir, no ir, y a qué llamar y a qué no llamar, ¿no? Entonces orduan nahi izan nion, komisioik ez da izango, bakarrik nahi dugu, zu fuera ordan sartu eta gure guztia. Y beti igualaz eta komisioik ez. Ya, el primer enfado. Pero yo cuando me iba yo 8 días a Panticosa, no sé qué, a coger aguas o a hacer vacaciones, y cuando vino nada más vernos, entró en el remo. Y nos ayudó mucho, yo lo creo. Y de ahí empezó todo. Y ahí fue la segunda revolución. Y la tercera fue el 73, cuando hicimos los remos nuevos, los remos huecos. Ah, antes eran macizos. Antes eran macizos y se doblaban en el cuello de la pala, se doblaban y te daba una inercia, agarrabas muy a proa, pero la torsión de la pala te daba una inercia para levantar el hombro. Pero ahora con las palas que hay actualmente, con los remos que hay actualmente, son tan duros que no hay hijo de madre que metiendo como metíamos nosotros antiguamente, nosotros y los otros antiguamente en proa, hagan ninguna remada. No hay fuerza humana que lo lleve. O sea que es por eso que se tumba tanto. Y esa ha sido la tercera revolución de la trinera, que se sigue actualmente, añadiendo más la preparación y todo eso. Eso es la historia del remo que tengo yo. Nada más. No sé, Salbortxo. Egun on, Hondarribitik, Salbortxo González, ni ez honek ere bai. Hondarribin, zuk 60 hamarkadan baino 63 bizi zinen, Lujanbiokin eta abar. Zer Zetik, 48tikan aurrera Hondarribin ez zen arraunik geratu zen, aurretik bai. Eta orduan garai hartan, 60ko hamarkada hartan, gu Hondarribiko Amute auzoko gara, eta Amute auzoan ibaia da, eta han hasi ginen gure txikitatikan, ja gure bizia uretan zen, eta igerikan eta arraunian, eta ez zegoen sekreturik. Eta Orduan Amuta auzoan bazegoen kaputxino konbento bat badago, eta han inguru hartan genuen gure bizia. Gure bizia ze todo religión. Dena pekatu. Eta Arraun ere bai? Eh? Arraun ere bai? Ez, baina nire aitak esan zian, konseju eman zian, dena pekatu dek, eh? Dena pekatu dek, gure jamoikuk ikusten dut, dena pentsamentu eta guzti. Eta orduan esan zian, si no puedes follar, te tienes que empezar a remar. Eta orduan ere bizia han hasi genian. Eta orduan hara etorri zen, komentu hartan fraile bat, dinamiko, oso dinamiko bat, apostolado itera, gazteriekin, eta orduan inguru hartan fraileak bazegoen ekipo bat, dantzaria, pelotan, eta orduan nik proponitu esan nion, auzo hontan beti izan du dek arraun giroa, txanpa elkartea han zegoen, eta beti izan du hemen apostuak eta beti muturra beltzen zenean, arraunean apostua, eta hola, eta zergatik ez dugu gozatzen arraun talde bat? Listo, hartu motorra, Zabortxe, coge la moto, eta goazen Donostira. Eta etorri ginen Donostira, zeate, orduan bazegoen hor sekretarioa oso tipo majua, eta sekretario bat gehiago? Zein zan? Rafael Aguirre Franco. Ez da, Orduan? Ui. Eta orduan eskatu genion, materiala behar genuela, eta traineria o trainera bat, o arraunak, eta orduan utzi zigun gestio egin zuen San Juanekin trainerilla bat uzteko. Eta San Juanek utzi zigun orduan trainerilla bat. Baina zahar bat, holako kriston benegoa, izena jarri genion La Sofia Loren. Kriston benegoa. Eta harekin hasi ginen, pixka bat, eta arraunik ez, eta hartu motua, eta goazen hori joan. Eta ordu motua praile eta biek bizkarren hartu arraunak, motua, oraingo ertzaina baldin bazian, eta arrauna bizkarrien hartu, eta Hondarribira, arraunak. Eta han hasi ginen pixka bat. Eta hori, hirurogei hamarkada hauetan. Eta gero trainerilatan, eta orduan auzoko lagun batzuk bakarrik ginen, bat anaia, Inazio, eta gero beste lagun batzuk, eta gero trainera hasi ginenean, baserritarrak kuadrilla, baserritarrak, eta harri jasotzaile, eta Arrantzalek ez? Ez, ez, gero bat etorri zan, baina arrantzalerik ez, zerrik arrantzaleak garai hortan udan arrantzan, eta orduan arrantzaleak ezin dira. Orain bezala, baina ez da arrantzalerik, dena ingenieros eta elektronikoak eta hori dio, bai. Eta orduan hasi ginen traineruan, eta praile horrek zaukan oso dinamikoa. Zen, eta orduan horrek, auzo hartan entrenatzen ginen, urik ez zegoenean, berriro goian sartu eta han ibiltzen ginen. Eta Lehorren entrenamendu egiten duen, o beti arraunen? Arraunen. Beti arraunen, arraunen bakarrik. Bai, arraunen, bai, beti arraunen. Eta gainera ni urte guztia horrek izango bezala, urte guztian beti auzo hartan bateri, baserri bateri o kontrabandista bateri barku hau atea eta arekin, eta behin arraunean aitzeatikan nahi eta biek kartzelea, horremar. Bi gabiltzan arraunean, Playa Handia puertuko inguru hartan eta endaian txaranga bat pasatzen, eta gu biek txaranga ikustea, etorri ginean polizi bat barkua bateria. Pasaporte eta ze pasaporte eta ze kristo, ze mutiko zuarra genuen eta komisarira. Eta gero handikan, artxibotan fue detenido por paso clandestino de fronteras. Bi, bai. Hola, gure arrauneko zea. Eta gero traineruan, bai, hirurogeiko hamarkada hortan nahiko estropadak Kontxan lauak irabazi, eta oroitzen naiz behin, jak hemen dagoen eta hori itxi gure Patxik, urte bati uste dut hirurogeita bostian hori 2 segundo, atea gu. Eta orduan zigoan patrón de Altxerri. Eta, entrenadore o primer patron beste bat zen. Eta kabreatu 2 segundu horiek datorren igandian kenduko ezkio Hondarribiri, oriotarra. Eta hurrengo egunean patroi ofiziala, o patroi ona, ustez behintzat, eta ondoko egunean berriz irabazi, patroi ona esan ginoen, baina gure Inaxio Sarasua, baina irabazi ginoen, hori. Joder, gozu jarri duen. Eta hola, ze esango gehiago, pues, Lujanbion garaia ere bizitu zen. Bai, gu hasieran auzoko bat genuen patroi, Tomas Ixa. Arek jarri zian kuadrilla. Eta arekin lehenengo estropada arekin korritu genuen, Donostia. Baina gero ikusirik nola kuadrilla ona zela, kuadrilla izugarrizko indarrekin, ez teknika, baina indarra kristona. Eta apetitu ere bai. Eta <clears throat> Zamanian ondotik, Tomas Ixa patroi hola, kuadrilla hura arekin, lehenengo igandian atea, eta bandera irabazi genuen mion kontereko, azken ez ginalako aileatu, azken aurretik. Buah! Gure baserritan mutilak kriston Hori, ze urtetan? Hori 62an, 72an. Eh? Eh? Lau. Bale, bale, bale. Eh? Bale, bale, bale. Eh? Bai, Zenbat jola? Bai, sí, 71, 2 eta hiru guk jarri. Ba, bai, gu azken aurre. Bandera hori 75ean. 75ean, sí. 75ean zein? 74 Tomasekin, 74. 75ean. Lauian, lauian. 74, Ta, ez baina horregatik, Tomasekin atea zianean eta hori gertatu zaienean, 74. 74ean. Bai. 75en gero gora jo irabazi zen. Eta gero Lauan irabazi. Lauian, Lauian, eta bost, Lauian, sei, lauian, zazpi, zortzi, guk, gero. Bai. Bai. Eta bederatzi ere bai. Ez, bederatzi aginak. Bai. O Lasartek. Lasartek. Zenbat zuen? 79 Lasarte. Lasarte. Zeak, Michelinek. Michelinek. Etxeline ere bai. Fermin Altuna delegatu. Eta, bai, ni orduan, bai, ni 77 arte haitu nioan. Gero 28an ezkondu nioan, eta Andrik esan zian, arrauna honi. Dos tetas valen más que 14 remeros. Hori ez da cambiando. Zurdo bat zutzako galdera. Hor San Juanen urte bat izan zen ba, danok ezagutu, eta treneru bat Fidel Castro deitzen ziona, hor zer gertatu zen. Dena sartu ginenean. San Juandarrak, kaletarrak eta baserritarrak. Hori nola izan zen? Hori, ara. Eta ze urtetan izan zen? Hori izan zen, 60, haserretu ginen, eta 71an, 72an sartu ginen, eta 71an, hirurogeikoa bukatuak gegoen. 71bateko, ja fuera Josan, ez genuen nahi Josan. Josan, Lujanbio. Josan, Lujanbio ez genuen nahi barrua, fuera. Bai, ze batzuk jango ze, fuera. Hartu genuen jendia, arrauni ezin jendia, eta tartean sartu ziren. Tartean sartu ziren Florentino Legorburu, neko ñau, egon zan aile laguntzen, eta ja, 71an, Kontxako ikurriña ekarri genuen gu, San Juangoak. Baina baserritar jendeakin, eh? Ojo. Baina bat Ez on kaleko jendeekin inor. Treneruekin, ez? Bai, treneru, 71an, 2 eta 3an. 71ean. Ah. 71, 2 eta 3an, ibili ginen. Eta gero, labian, Getaiko estropada treneiletan, puntuazio legilea esan bezala, eskatu zuen gure delegatua Jose Maria Etxebeste, esan zuen nola Getaiko baliza, ez ziren normala, estropada jokatu, eta puntuazio kendu. Ba, gauza be premio eman eta bale. Ez, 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 ez. Azkenian jota genuen, eta ze ikusten, apustu batu, premio eman eta puntuazio kendu. Eta guri ja, hori ja ez. Dena balio balin bazu, dena balio. Gue delegatu egin zioten zigortua perfektu da. Eta guk esaten genuen, gue delegatuei kendu ziorra, eta gu ateko gea Kontxan, 74an, ateko gea Kontxan. Han ez zan etorri. Eta nengan etorri zian, dirua ezinean. Talde bat. Dirua zo zinean. Esan, diruekin ez nazute erosiko. Diru eskainiz, etorri Bai, etorri zian. Etorri zian diru eskainiz. Ez nijo esatean, baina kanpotarra zian. Eta diru asko eskaintzea, eta nahi diruekin esan nuen. Ni, ne presidentia ziorra kendu, eta bihar arraunean niok. Eta kendu al zinuen. Bai. Kastigorik. Eta orduan ja, 74an ez ginen artea, eta orduan 74an gue jendia joan zan Hondarribira, eta orduan genuen jendia, Oiartzungo jendia eta bai, bazien lau bat mutil,. Eta 4 5 untio joan ziren Hondarribira. Eta gero Hondarribia la hostia, claro, la hostia. Me cago en Dionisio. La hostia. Kontrariak egon dinean, orduan, zuentzako zein zian, oriotarrak, o, ez dakit, San Pedrotarrak, zuek, Oriotarrek traposo este. Bai, orduan hori jo eta traposo fama. Bueno. San Pedroren atzeken. Joder. Erne haiek bakite bultzatzen da, ez bultzatzen da, barruna jota, ez jota, ez dugu jota, eh? Denboie pasa zian, gaur egunean ja, el chivato. Gaur egun dira. El chivato hartzeute, eta nahi balin bada egiten da gauza bat. Ja, honei gehiago jarriko jogu, eta honei gutxiago jarriko jogu. Komeni dana, baina pegata ja dena gea. Hemen, a ber, zein joaten zerua pegatu dabe. Goatzenak, xe, ze kabreo hartu diuen, Frantzian korritu genuenean telebizio frantsesantzat. San Juan de Luzan. Oroitzen naiz, huga kabreo, Tomas Ixak lehengusuak aurre hartu zialako. Joder. Bueno, aurria, Bai. Zergatik zer gertatu zen? Ni atzean- Gauza zer gertatu zen, telebizio frantsesa? Telebizio frantsesa bazuen programa bat, Interville, herri baten aurka bestia egiten zela, euskal kirola. Askoran, ari jasotzen, arraunean, eta egun hartan Uzarrieta ekuen atera gurekin gu, Hendaiako alde ginoan, eta zuek San Juan de Luzekoak alde. Kamisetak batzuk Hendaiakoak, eta besteak. Eta Uzarrietak joan korritu gurekin, zergatikan Hendaian askorekin egin behar zuelako. Eta telebizio frantsesak, egiten zidan, orduan arraunak San Juan de Luzen alde, eta gu representatzen bi tren ginen. Hendaia. Itsasotik atea, a toda leche joan, Mollara, Mollari jo, soka batira, lehena atetzen zuenak Hendaiara o San Juan de Luz. Eta Tomas Itxain niri aurre hartu, zialako, bultzatu zialako, oitzen, zen kabreo hartu joan, joder, irabazi genuen, orduan, telebizio frantsesantzat. Bai, joan konten jo, baina... Baina, bultzatu zialako, ez? Eh? Ba, itran gabe, ez hasi Hondarribia traposo ziala. Ah, bultzatu zialako, eh? Esan dek, ez? Bai, lehen guztua zian di. Ze esan dek? Tomas Ixek hori jo. Lehen guztua Tomas Ze esan dek? Bultzatu zialako oso txarra jarri izan. Hoi normala. No te jode. Beste traposoa. Baina irabazi. Jode, irabazi, bai, makinak irabazi dituzte, makina trampa eta gero, bai, eh? Sartu lastria, Zuen xantua. Xo, sartu lastria, orientala, lastima Bixentiko ez dala be. Bixente, o, Antonio Olide. Sartu lastria, kriston bultza, Hondarrari, guztia baina, kiloak ematen dizuna, bai. Gero, joan, estomatu eta gero, boltsa putza bota eta ura idia. Ura ez zen ondo joaten. Boltsa hola idian, eta putza ez zan bota behar ere. Zer zuen ba, zea. Bizkurra, te jode. Bat Hondarribia guztien eta guztien bizkurra. No te jode. Trampa horiek. Eta gaina, arraunak altxa. Eta hain suerte txarra, hain suerte puta, baliza korrintia, guria, eman ja azken hor guztian. Barren alde, mantuzten metro pila. Baina gu bat erdi bat aurretikan, bat erdi aurretikan, eta non ikusten dut, ja, zen unean, pasa genoa, gelditu ginen, non ikusten dut azken dut arrauna, altxa, me cago en Dionisio. Altxa arrauna, me cago en. Ah, hoi izan zen Gasteizen, baina gotxago behar joan. Haiek bazpare, altxa arraunak. Eta orduan, ordu ginen, jugada hori intzigun San Pedro ginala, eh? Bakarra baten edo, zerbait gertatu dago. Ez da segiko nik, eh? Nik hola esan nahi dut, hau atera egin duenean trenera, biziko treneria. Inazio, Ondarroetara, eh? Bai. Anaia Salmo. Atera genuen Altzuran trenerilla bat, atera genuen lehenbiziko trenerilla, auzokoekin bat eta zera, eta gero fraile horrek, berotu ginen frailiri, joder, baserritar batzu bai izango tokian indartsu bat, bestia, beste tokian eta zera, eta hara junta hango atea, hoxe, hau da jungo ditugu, belarra bestik etxe horre lana eta zikila eta jungo ditugu, eta jo juten zen gero fraile eta mutila arraunean. Eta hurrengo urtean atera genituen bi trenerilla. Negu guztia genituen gabarra batekin jarri toletak eta han erakusten nola arraun egiten zen eta zer egiten ginen. Eta atera genituen bi trenerilla. Eta korritu ligilla guztia bi trenerillakin eta gero Kontxako guain egin behar da eliminatoria eta orduan trenera ba falta. Zazpi zian eta ba falta eta ACT-ko gaur esan zioten, jake korritu genuen bi trenerillakin ligilla guztia, atera behar genuela Kontxako. De hecho, joder, jo 15 falta ez diuz trenerikan, ez bat arraunik eta ezer ez da. Batzuk auzo itxion baizik bi beste bat, arraunak eta hola, trenera eman genuen hemendik, to letxera eta zerrikei pilakin, eta amutea eman auzora, garbitu dena, eta eman genuen Irungo Tejeira, lehortzeko pixka, kriston karga zuelako. Labian zen. Hurrengo, Labian, Labian, bai. Hurrengo egunean jun eta bilan trenera eta joder, erekin zao. Labian Auzora eman, peñotik hartu, jabon lagarto, jabon lagarto eta zer hartu, zer denetik, eta kamiseta bezen, eta handik segu eta eman junten eta atera playa handi bota muten handi ritmo, eta playa handi atera, eta jode, ondoratzen dela, izkila atera, geldura, berriz bota eta hola zeginean. Eta Kontxara etorri, 5 egun falta ziren, bai zela ze arraundiako hori jo. Eta etorri motuan, hartu bizkarri, eta venga, amuten jo, Hondarribia. Bizkarri eta hola zein eta ez ginen azken ailetu, barra jaso genuen berik atzian eta handik 5 urtera ja hasi ziren lau bandera segidu. Arraunketa oso diferentzia zen, orduan, Patxi. Eh? Arraunketa oso diferentzia, oan baino motz bilatzen. Arraunketa, Edo gixi izan ez, Desberdina, osea, hau, osea, aurre hartuta esan dizut. Toletak eta gertu jarrita, o... Bai, gertu ziren, pixka bat, gertu ziren. Arraunketa. Eta, zea gaudin esan nuan, ba, nik esan deken bezala, nio, a ber, ze iruditzen zaioen herrin da, ber, ez da. Baina, guk entrenamentua guztia beti gelditu gabe, egiten genuen 2 ordu, 3 ordu zana, igual, gelditu gabe. Eta Donostia, lehenbiziko zea urten, 70an etorri ginanen, gure 20 minutuko kalentamentu egin, lurre, lehorren egin korrika eta pixkat eta estiramentuk, eta gero uretan, ez, 20 minutu ibili, eta gero serie batzu, 5 minutuko joa, edo 2 minutuko joa, ja 20 minutuko, hogei balako 2 minutuko joa, Bai, a tope, eta kanpoko paliza jun etorri eta hori jotara gerra egin eta kontuak eta horiek egin, baina inuzente horiek ze dira, nervio danak egin da, eta orduan gure kalentamentu normala egiten. Baina- Zuek inuzentek. Ba, baina epokak izan ditu. Epokak izan ditu. Zuek 70an da arraunen luzio ikatzen aurreko baina. Ez, gure zea guan normala, 90 grado bat izate, bai Banco Mobilen eta bai Kofikon. Lo que pasa es que Banco Mobilen egiteak 72 gradu aurrea eta 30 atzea, ez da, eta oain egiteek paren sartu eta egiten guztia atzea. Desberdina dituko. Arrauna nola desberdina dian, ba, lehen esan diaten bezala, guain, holain aurre sartuko, inok elike pasako. 25 ibiliko dituak, 50 ibiliko. Diferente. Eta lehenengo zehara etxe gustatzen nahi eta etxe gustatzen. Oain zer den ongia? Gure garaian, txanpan, hirurogei palada inola aileatzen ginen joan. Tita, tita, tita. Baina, kalteako. Bai. Normal. Eta gero arraunketa motxago. Bai, bai, orduko bideoak ikusten dizkiat, eta txip eta txap, txip eta txap. Motxa, oso motxa. Jota, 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 azkarrago, azkarrago, azkarrago. Dio, bukaria. Baina hirurogei pala, hasierako txanpan, gero, Txap, gero, hirugarren eta laugarren minutuan. Ah, bai, berrogeita bai, dena. Bai, eh? Bai. 42 palada normal. Bai, 50 gora jotzen ziren. Bai. Nahiz ditu. Eta guk ere bai, guk ere komisionko egiten, komisionko etortzen zen da, esaten ziren. 50etik gora jotzez baldin bada, ez zeu ez irabazten. Bai. Hauek inuzente ja guk berriz. Ni horren kontrario. Bakoitzak bere opinioa. Baina, Nik bideoa ikusten dira eta Pedreña hauek igual gure garaian ikusten dira eta Are, besokin bakarrik. Besokin bakarrik. Bai, besokin bakarrik. Eta sartuta horixe egiten joten zinen, Bai, zein? Tosta sartu eta jotea zian. Bai, Izkin, kuka jarrita, gero, egunik gabe, ipurdi dena lapurtu Zer esan behar zion, Jose? Ba, lehengo arraunpera eta oraingo arraunpera ezin da konparatu. Ez. Lehenengo gauza, embarkazioa, tosta bat gutxi daukat, eh? Leku gehiago daukate arrauna, arrauna egiteko. Horrengatik, Gero zortzi tosta, ezta? Horrengatik oain, tosta bat gutxi egin bakoitzak azki 10 zentimetro, 15 zentimetro gehiago. Eta palanka gehiago nahi baldin badu, ibili eh? Hori puntu batetik. Bigarrena, behin 42 pala ja poparian egin. Palanka 78, ondo ematen badia luzuzia indarrian, 38ko pala indarrian ematen badia, ono, luzatuta, eh? Ante, gehienaz 40 beste esotzen edalako. Baina poparian, olatu launtzen dunean, igual 40, 44, aiatu zea, zen olatu nola launtzen dizu. Baina, hola, hileke, baina 50 pala, erotu gaudez. Arnasa noiz hartu dizu? Ez zuek zenbaten ibili zineten? San Juan de la zenbaten, 50 pala zuek. Ez. Me cago en Dios. Hori guk hanbion ze eskola izan nuen, 4-5 urte. Jo, Patorrena. Ba. Gu baina- Etxe gero, Oparian izan dira 42, 44 daño, 46 daño ere bai, segun ze olatua launtzen zu. Bai, ze olatua aintzen du bezala. Zuloa gelditzen zanean, zenbat eman dituzu? Ze abiadura ziren poparian beak, beak, zenbat, egin baki, hori, beste. Olatu tartean, zuloa gelditzen zanean, sentitu potruak, arraunpe luzien, 46 pala bat, sentitu potruak. Baina, launtzen dunean, ja, atzia launtzen dunean olatua, orduan bai, beste ja mot aldapa bera zuaz, orduan egin behar da aprobetxatu. Gero beste gai bat, materiala. Orduko arraunak eta oraingo arraunak Pisua. Pisuan, hala, eta liburdan eta pisuan batez ere. Orduan, eurra, pabuz, egurrezko pabuzko mazizuak, tronko bat, eta eurrak beti tiritu bat io bestea. Arraunak non egiten ziren? Hori jo. Hori jo, Marian. Bai, gehienan, bai, Marian. Gehien bai, hori jo. Zuek ibiltzen zineten? Hori, hori, Bai. Eta arraunak gero, eurrak, eur mazizuak tiru egiten du, batera. Bai, Izintzan beste baten arrauna zuk hartu. Bizio hartzen ditu. Akabo, ba, bizio bat, arrauna batzu zero okertu eta Hori dakate. Agirre. Ah, bale. Harri azpian, etxe bestetako baina, han falta dia, baina. Jose Mari etxe beste mata beste edarri. Anti, Agirre. Agirre. Zenbat aldi eskatu zu materiala etxe beste? Jo, Jose Mari, eso pa Porque Dios mediante. Etxebeste, ¿cuántas veces te pedía material? Eta embarkazioa eta arraunak eta zenbat aldiz? Todos los días pidiendo. Siempre estaban pidiendo Sí, todos los días pidiendo. Ba, presidentia esan presidentia. Jose Mari, Jose Mari, etxe beste. Presidentia eta arrek materiala horri eskatzen diru ez genuke eusteko. Ba, inork ez, horrek eskatu behar zen. Inork ez, baina norbait bazun. Ba, izan lapurtuta. Aitu, Santanderretik etortzen zanan la condesa, la marquesa o Jesucristo, embarkazioa gina berrehun bera. Beste galdera bat, nik ez dakit, aitua behintzat, oan emango zu ditza. Garai baten trenerok, zeite zala, zozketa dute zela. Astuna, astuna. Hori hola altzan, zeita, sorte beti altzan. Egurrezko. Hasieran, Karga. Baina azkenean nola bakoitzak be zaintzea ematen zion traineruei, ba, azkenen gelditutan ni zainduta hiri ez, osea que bakoitzak berea gelditu. Azkeneko 6 urtetan egon bakoitzak berea gordetzen zen. Sarasu hori galdera. Lehen aipatu duzu noizbait arraunak egurrezkoak hutsak izan dituzutela. Bai. Egurra hustu eta hori joan egin zenuten holako arraunarik edo? Bai, bai. Bai, egin zenituzten. Besteak, pagozko astunak, el que hacía remos de macizos, empezó a hacer, porque teníamos un problema, teníamos un remero que nos aguantaba a un ritmo normal en una regata, pues unos 12, 13 minutos. Y decían, Vamos, a este le vamos a dar un poco menos de peso en el remo y tal. Y le dijimos al que hacía remos y nos dijo, le voy a hacer un remo especial, como tenéis los de Banco Móvil, los de que tenéis Banco Móvil, el último, que sea móvil, que nada. Mobilekoak egurrezkoak izaten zian baita ere, hutzak. Hueko, mobileko guztik hueko, egurrezko, beti, betidanik, 36, ezkeo gure izake hueko. Baina ez buru pequeninak, arinak, eta in zuen huekoa. Baina in zion gorro, eta pala gu bezalakoa. Guria, cuando metíamos la pala, se nos torcía, hacía torsión en el cuello de la pala, y a él no le hacía. Y antes si aguantaban 12 minutos, después se quedó en 8. Y al año siguiente, en 73, a toda la cuadrilla nos hizo las ligeras. Y yo me quedé en la B. Yo iba de marca siempre en la A, pero en el 73 dije, ya tengo 38 años y venga, voy a ir a la B. Y para mí, el 73 teníamos, para mí, cuando he estado por ahí, cuanto más fuerza tenía la trainera de Orio. Pero la tenían los remos tan duros y hacían con las, remaban con la misma medida de doblete y tal, y metiendo el remo. Y claro, eso, no podíamos coger el ritmo que necesitábamos. Y si no cojo el ritmo, pues es señal de que no corre el bote. En algún sitio había un fallo, hasta que un día me tuve que meter de más que dije, joder, si no puedo pasar la pala, ¿qué me pasa? ¿Cómo se me ha ido de un año al otro la fuerza? Y empecé y tal, y cago en la puta. Y empezamos dice, vamos a achicar las palas. Y ese año llegamos a remar con centímetro y medio más estrecho la pala, para poder pasar en el agua, pa coger el ritmo que cogíamos antes. Y con otro fallo que teníamos, porque el entrenador nuestro sabía mucho, pero creía que la remada de la trinera en 20 minutos era muy duro, y era al revés. Nosotros en el Banco Móvil, el aporte de oxígeno en la sangre, desde la punta del pie gordo hasta el pelo de ahí, tiene que circular sangre, para el oxígeno, para hacer fuerza, que es el carburante de los músculos. Entonces, aparte de otras cosas. Entonces, en el banco fijo, de cintura para abajo no se hace fuerza, solamente se soporta, pero no se hace el empuje, como se hace en el banco móvil, recoger y estirar los pies, que es donde más consumo de oxígeno hay, de sangre. Y nosotros en el banco fijo, aunque éramos 20 minutos y íbamos a tope, solíamos tener las pulsaciones del corazón 20 pulsaciones menos que en el banco móvil. En el banco móvil llegamos hasta 195, 200, y en el banco fijo no llegamos a 175 nunca. Decíamos, y nos quejamos porque el 72 perdimos el campeonato de España en San Sebastián, una trinera buena que creíamos que teníamos, y teníamos buena. Y le decimos, me parece que nos fallan los entrenamientos, se nos ralentiza el corazón, se nos vuelve más lento, porque las pulsaciones no nos llegan. Y no, en 20 minutos y tal, hasta que el año siguiente, cuando perdimos la concha, el 73, nos juntamos los cuatro otra vez, Juanito Alcherri, el Peter Carres, el alemán, que era el primer técnico que trajimos para enseñarnos las medidas y las inclinaciones, las palas y el tejemaneje de los remos y tal. Y aquel también era a favor nuestro, y entonces el entrenador este, Albert Mainella, nos puso una semana de tres entrenamientos de mucha intensidad que volvimos a coger otra vez la fuerza que tenía el corazón. El corazón, primeramente hay que agrandarlo para que tenga volumen, y después hay que intensificarlo con series cortas para que coja nervio, para que ese fuelle grande tenga nervio para mandar, tenga más músculo. Y se nos perdió el músculo. Y entonces le convencimos y nos volvimos. No, nosotros en 16 y medio, así, 17, cuando andamos también con los macizos, con 17. De largo creo que eran un poquito más largas que las de ahora, pero... ¿Largo cuánto? Ahora andan más o menos para las 19, 20 o 21. No, nosotros en 17... De ancho de pala. Sí, de ancho de pala. Pero más largas, eran más largas. Pero el caso es que con las duras, y entonces el entrenador de Zumaya, también de Orio, que siempre me discutía a mí, tenemos que echarnos más para atrás, tenemos que hacer. Y tenía razón, aunque no me convencía a mí. Y cuando se fue a Zumaya de entrenador, aplicó el coger menos adelante, echarse más para atrás, y tuvo los años buenos Zumaya. Pero es ahí que me demostró que tenía razón él. Y yo no, en posterior, en 90 y tantos, he ido con la B como patrón, que me gusta más ir de patrón para enseñarle y para corregir a los remeros. No hay ni fuera borda, ni remero, ni nada. Si va de patrón y sabe remar ahora, no puede hacer la regata y ir con los remeros. Puede ir para enseñarles y hacer el entrenamiento, pero en la regata no. En la regata se tiene que pegar en la baliza y chillarle a los chicos o animarles o lo que quieran. Pero yo no valgo para ser patrón. Y para el entrenamiento, pues, algo, pero no tampoco mucho. Bueno, entonces los remos eran de aia, denak zela paguzkoak eta kriston karga. Bai. Eta esaten zin palanka handia aurrean. Bai, eta plomoa jarri. Eta jartzen nik genion, karga lehena, karga handia Bai, eta plomoa jarri. Ehuna! Beruna, eta turnoekin soloa egin, ez eta beruna sartu. Beruna. Nik galdera egin dizuet, nik hori beti egin dut. Beruna jarri eta beruna jartzen ziozen, hori. Beruna non jartzen zion? Baina, ez, pisua handia jartzen zuen palan, eta palanka gutxi nola zenun, ezin zenun, zapatu behar zenun pala libratzeko, baizik gaurko unean, eskuan kargein bakarrik ibel dute da arrauna, oain ez duzu zapatu behar, kargein bakarrian ibel dute da arrauna. Gero pasatzen bai, hoben garain da nere garain bai, ni behan doa zein ni hogeita lau urte egin da zein konpetitzen, porque beti lan hemen, Frantzin lanen, da bar, ba, behan doa zein eta grazia ez nintzen. Joder. Eta, arraunak, leheno arraunlariak, arraunak, katarrolak, bakotxa beria jartzen zin. Bere aurren? Bere kasa. Esan zan zen, xulo. Ez, nik joan naizenean, lehenbiziko arrauna jokoak jartzen zen. Hau iria, hau iria, iria, hartu bana. Bai, baina gero, gero berena eta bordak, Oain markatzen zen. Bai. Eta gero norbeak ematen zion ligadra bat, ez gora eta behera ibiltzeko. Bai, baina, nik, osea, leku askotan, nik hasi nintzen hemen, Bai. eta bordak ia dana desberdinak, zentimetro gora behera. Alegia bakotxak jartzen zuela. Ez, bai, guztia, osea, estrapotik, osea. Palanka, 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 dena Bankan guztio, brankan guztio. Markatu, markatu, eta batzuk egiten genion ligadra bat jarri. Bai. Eta Baina gero etxin, entrenadorek eta etxin zetzen. Ez, liburta zulatu eta beruna sartu, bakotxa beriak. Bai. Goitasuna eta... Ordu zenek, orduan entrenadore egin zen, ez da? Orduan patroiak izango zen jamoiko pareko, ez da? Nola funtzionatzen zen? Orduan entrenadore... Gu futbolista, Ah, gu futbolista ginen, entrenadore bezala o pila entenditzen zula físicamente eta Bai, físicamente. Gabriel Alonso futbolista eta Emery. Bai, bai. Genituen Hondarribiko Alonso. Hondarribiko, bai, bai. Eta haiek, batzeak, bai, Hondarribiko jaia ditu. Eta estropadak Hondarribiko jaiak. Ze egin? Eta orduan Hondarribiko jaietan gu konzentrazioa Hondarribiko albergue batean, Juan Sebastián Elkano, orduan, eta hara baten ziguten. Eta futbolista horiek jartzen ziguten gure menu. Gozariak eta gogatzenak, ze kabreoa zuten gure arraunlariak, baserritara joan, gehienak, eta claro, gozatzeko mermeladak, mantekillak, eta txorrada horiekin arraun egin behar diogu, de dio, salta, paeta eta arratz gauez itxea, baserria, hemen Gantxuketan goian, baserria, korrika mendiz, zahardu dira, bueltak gauez berriz zara. Eta mantekilla eta mermeladak eta gozaltzen, nondik arrauntza pregituko eta, eh? Zuek sobre todo zer jartzen zuek. Onda, Nik kafe sopa, beste gauzetan iristen etxean. Ba, etxe batzutan asko mantekilla gazta eta letxiak. Nere etxean kafe sopa, beste gehiago ez zeo. A tomar por saco. Baina gero pasatzen bai, leheno usabi joan esto, baraunik, ja, afan Sartu eta barauli guzti estropetan. Eta trainerillean, bai. Osa du, eh? Antonio Aretxabal, da Juanito, hauek barauli guztituan. Osa du, eh? Osa du, Bixentiko, eta beno, itxen gozatzen ez bazen, esaten ziren ez ez. Eta ni bere nik gozatzen dut, arrezuria, esto, ez esto Pakoak esan duna, beste zeo bai, eta nik ondo gozatu dut etorri nau, porque hemendik 4 ordu estropa bukatzeko, barauli baino genuen nik ez dut bat. Ni normal esaten. Eta hala etorri zanen hasi gintxon, trainero guztita hartu tokia lain, mantekilla eta mermeladak eta jarri, Mantekilla ere bai, mantekilla. Bai, eta kafia ere bai, eta tarten 200 gramoko, 150 gramoko xerra prekitu. Eta ondo janda, 4 ordu lehengo, baina ondo janda. Gutekin. Eta hala, berdin. Kaloriak hartuta, behin digestio egiteko edade hortan, ez dakit zer. Gu estropada baten Kontxan, erderaz esan gizut, en una regata de la Concha, ahora ya hablando del régimen, en una regata de la Concha en San Sebastián, después de correr la regata, vino la zodia de la Cruz Roja a toda pastilla donde nosotros, porque un remero nuestro estaba echando sangre. Que sangre ni que leches. Antes de correr la regata, subió Guadalupe a misa, a la novena, ir a la cantina y comerse un buen filete. ¿Pero a qué hora? Con. Ah, ¿con cuántas horas antes? 8 de la mañana o 9 de la mañana en Guadalupe, con pimientos rojos. Le echaría pimiento. Pollo con pimientos. Vino la Cruz Roja a toda leche y lo que estaba echando era los pimientos. Pimientos. Es lo que estaba echando sangre era los pimientos. Que no le habían hecho la digestión. Ba, beste galdera bat. Lehengora bueltatuta, hor, zeinen inventua da beruna jartzeko ze hori? Nondik sortutakoa da? Nondik uste duzute da? Gure gaztetako denbora. Gure aurreko arrolaiak, haiek zuten zimortan sartzen zuten, hartu arrauna. Nungo arraunlariak, nungo arraunlariak. Baina ez, mundu guztiko, ez konparatu guk ibiltzen ginen arraunak, 60tan da ibiltzen ginen arrauna, lehen ibiltzen zituen arraunakin, eh? Aurreko zian, eh? Aurreko ituan, arbola ituan. Nik beti, Ez konparatu. Bai da, Erramuin eta gainean tabo eta hori ez da? Nik beti esaten nuen hori izan. Arraun horiek, Aita Manuel eta horiek izan garaian, claro, ni orduan haur bat nintzen, baina arraun zaharra ikusi izan ditut, beruna jarria, eta kabo, diablo, baina gero nik arrauna nahi eman zeten ba, arraun horietako. Guai era, ja, markatua, eta, ostra, karra handia pala. Orduan nik tibortan sartu, beruna, edo tibortan bertan, no? Tibortan bai. Zulatu, eta rematxe bezala, bi kanika artean, badira sartu, beruna eskua, rematxatu goitik, eta rematxatu mendik. Orduan zen, beruna pala eta beruna tibortan. Beruna, varilla bat, sartzen bai, Bai. zulo hontan, eta gero rematxatu pixka alde batian, ez. Lehendabiziko aziertua, mekaniko ona zangoan gure patroia Juan Iparralde deitu. Eta arek, guk, kanpoa joten ginen remolke eta egin izkin da, traineroi ere remolke egin behar ziren. Orduan, kotxe zaharra bagin puentea zuna, eta puente horrek Juanito zegoan, hartu gizkin horrek eta bion arte, baina Juanito egin dana. Ballestak eta berak, eta aurreneko remolkea Juanito egin zin. Juanito egin zin. Ua, ondo zaben lan hori zegoen mekanikoa. Aurretik kamioia ekartzen zuen, ez da? Ba, aurretik kamioia, bai. Eta nere kontua segituta, nei erakutsi zidan, ni, ba, sekula arraunen nuen izan oso fina. Behan da azken inon da, arraunari ona izateko, 14 urtekin gutxienez, behar nunez, hasi behar. Gaurko honen mundial maila, pa ser medalla mundialista de alto nivel, hay una media de 28 años y medio a 29, pa ser medallista, los tres primeros, esa edad. Y para ser finalista en los 6 primeros de alto nivel, está la edad en 33, 34 años. O sea que el remero tiene mucha vida. Tiene que empezar a los 14 años, prácticamente, hacer a esa edad, no todos los días, pero sí. Una vez de cierta edad, tienes que hacer todos los días entrenamiento. Y cuando estás en alto nivel, tienes que hacer, dejando casi todo, de 4 a 5 horas diarias con un entrenamiento muy duro. Después descansar suficiente, recuperarte de la paliza que has cogido, porque hoy día ya los entrenamientos se miden por la acumulación de ácido láctico, que es un ácido que se produce como si fuera la escoria en una fundición, pero eso en una persona normal puede llegar a 12 en un trabajo fuerte, pero en el remo ya llega a 23 grados, a 23 milimoles por lo que sea. No tengo los estudios suficientes para hablar de ello, pero sé cómo se mide, cómo se hace, y llegas a 23 milimoles. Una persona normal con 23 milimoles suele morir. Una persona normal que no hace deporte. Pero tienes que estar entrenado de tal manera que tu cuerpo tolera esa acumulación del lactato y al mismo tiempo regenera también. Y después, para recuperar, ¿cómo se hace para el día siguiente? Porque tienes otra regata. Porque las regatas de aquí, de la Conchita, no, pero en el Banco Móvil tienes el domingo, empiezan las eliminatorias, al día siguiente las repescas, los cuartos de final, los semifinales y las finales, ahí de lo que sea. Porque hoy día se dan todos los puestos, se hace la final A, B, C, D, E, F y D y tal también, incluso cuando hay 30 y tantos, que suele haber en esquí, sí y tal, suele haber de 30 para arriba. Para recuperar todo eso, ¿qué se hace? Pues hay que adaptar el cuerpo a esa adaptación, que se hace el adaptamiento al lactato, a esos entrenamientos especiales. Pero todo eso a una persona normal no se puede producir, ni es capaz de producir, y si llega se muere. A mí me entrenó el remo Vicentito, Vicente Elizondo Costa, Sí. tío de Costa. Sí, el constructor. Porque yo no sabía, mi padre sabía mucho, pero yo no sabía. Siguiendo. Y entonces yo, Vicentico era en proa, era muy bueno en proa, yo en la espalda, en la trinera, decía, Vicente, hago, no, haz esto, hago, no hago, sí hago y tal. Aquel me enseñó a remar a un remo. Y en dos remos todavía no soy. España y todo lo que quieras, pero no tiene nada que ver para adelante. Zuen arten barru handia izan zen. Zuen arten, Ez. Behin bakarrik izan, hau, es la única regata que recuerdo yo que se haya jugado dando ventaja. Eso también hemos tenido la suerte o la desgracia, gracias al señor Rafael Aguirre Franco. En el año 70 se organizó la regata Guetaria-San Sebastián, que no se fue porque se hizo, pero entonces eran, creo que eran San Sebastián, Zuberoa, Michelin, Orio y no sé qué más. Bueno, pero había que dar ventaja, porque según las ventajas de la regata de San Sebastián del año 70, en conformidad se debía salir. Nosotros éramos contrarios y decían, pues si no das ventaja no hay regata. Bueno, pues vamos a dar ventaja. Y es la única regata que yo recuerdo que se haya jugado dando ventaja. Hondarribia eta San Juan. Eh? Hondarribia eta San Juan izan duzan estropada bat. Pasaki? Donostia, ez da? Donostia. Hoi kontatu duzu, oso ondo. Ez, nago hartzen, ja, nago hartzen. Lehenuo, Lehenuo, Gurekin. Eta geroztik bai, Getaria San Sebastián, San Juan Bai, Nabaritzen al da fijuan mobi egin. Nabaritzen al da fijuan, osea, traineron adibidez, mobila egiten duela. Ez, nik semia zueto arraunen askotik, eta bestiak ere bai, eta beak izan duenik, osea que, igual, 2005en edo, ostiralen, osteunen esan, igandean Hondarribin estropa egin trainerietan. Topa, zortziko, beak, zortziko egiten da. Gogor, eh? Eta lehenbiziko estropetan asko zobia, banko mobila egiten. Arraunen balin baki, claro. Banko fijo, arraunen balin baki. Eta paliza eman egun. Mismo. Luego, yo, la última pregunta, ya no de los años 50 o 60, baizik eta lehenko igandikoa ze hitu, estropa. Bai. Joder. Ze hitu, Ez zait ondo iruditzen indutena. Juezak, niretzako jueza balin baikua, beka eta bananarekin eta bere letxekin, ua ikusten dunean bi ontzi arrimatzen direla, bea sartu behar du lehenbizi. Jueza. Ta zuzendu bakoitza aborrea eta estiborrea. Ta listo. Baina hoi erdua da juezana. Baizik, bakoitza joaten da olatu hartzea edo nahi duen bezala. O, aldan hobeto aprobetxatzea. Baina epaia, handan ureko epaia da bi ontzia beren neurria ematen dutenean, hurbiltzen nahi dienean, beak bekatamaranarekin, Zuek garaian izango ziren, ba? Joder, me cago en diablo! Denetik egin ziguten. Hoi izan da. Eskerrik asko benetan, etorri zareten danoi, hizketan jardun zaten hoi, aurpegia on zaten hoi, nik uste denbora asko segiko nuke berriketan eta berriketan, hau bizi deulako, gai hau. Eskerrik asko Ontzi Museoai, eta bihar eta etzi, beste hitzordu bat bihar 7tan, Akuariumen eta ostiralen 7tan. 7tan bai, Akuariumen, bihar Kortai, Jose Luis Kortai elkarrizketa bat egingo zaio, eta iganden emakumeen arraunketei buruzko, bueno, beste hiru protagonistekin, zera, beste saio bat. Vale. Eskerrik asko. Bai.